Lehendakariak Euskadiko gazteekin partekatu du kanpainaren lehen eguneko ekitaldi nagusia. Zuekin batera lan egingo dugu. Zuekin batera garatuko ditugu gure ekinbideak. Iñigo Urkulluk gazteek egungo egoerari buruz duten ikuspegia eta etorkizunerako dituzten itxaropenak entzun ditu. Gazteak emantzipatu eta bizitza autonomo bat, proiektu autonomo bat egin aliziteko baldintze egokiak sortutea. Eta hori politika koordinatu batzuetatik etorriko da. Badakizuelako gure alderdiak daukan proiektua, proiektu honena dela herri honentzako. Lehendakariak eta berrautaketarako hautagaiak gazteen kezkei erantzuteko konpromisoa hartu du. Konpromiso zehatz bat hartu dugu. Hau da, gure programaren emantzipazio adina 28 urtera arte jaisteko aukera ematen duten ekimenak abian jartzea. Enplegua eta etxebizitza programak landuz lortuko da helburu hori. Funtsezko beharrak bizi modu independentea errazteko eta familia osatu ahal izateko ahala nahi izan ezkero. Hori ezek dira gaur gure proposamenak eta proposamenen ardatz nagusiak. Konpromiso horiei erantzuteko, gazteriaren euskal legea onartuko dugu behingoz. Gazteen ganako konfiantza mezua luzatuz amaitu du lehendakariak gaurko ekitaldia. Zuengan konfiantza osoa dugu. Gazte aktiboak, ekintzaileak, solidarioak eta ausartak.